Opa, Javi. Kaixo, atxaldean, eskerrik asko tortxagatik, eta interneten bidez ikusten ari denei, pues, streaming bidez ikusteagatik. Honen aurkezpena helburua da ATP erderaz edo LET euskeraz aplikazioa azaltzea, zer gure asmoa da aurten konkursio delakoa edo jende aurreko orain arte egiten ziren jende aurreko ekitaldiak internet bidez egitea. Orduan, hasteko azalduko dizuet zer da aplikazioa, LET izeneko aplikazioa, lanpostuen esleipen telematikoa. Aplikazio hau sortu genuen duela bi urte. Astean zehar egiten ziren deialdi telefonikoak kentzeko. Orduan, iazko maiatzatik ona erabiltzen ari da normalean, eta kurtsoan zehar agertzen diren eskaintzak esleitzen dira modu honetan. Vale? Orduan, igual batzuk ezagutzen dituzuela aplikazioa, eta beste batzuk igual hartu zenuten eskaintza kurtsoaren hasieran, jende aurreko ekitaldian, eta orain arte ez zaizue tokatu aplikazioa hau erabiltzea. Orduan, azalduko dizuet hasieran kontzeptu batzuk, eta gutxi gora bera nola doa aplikazioa, eta gero ja eginen dugu aktu publikora begira eskaera bat, eta azalduko dizuet nola egin behar da eskaera, nola ezabatuko da, eta dena, bale? Eta amaieran izango dugu denboratxo bat zuen galderak erantzuteko. Bai, batez ere informatikoak, oza, hau da, aurkezpena da aplikazioa aurkezteko. Hemen badugu ere Virginia giza baliabideen zerbitzukoa, agertzen bada galderen bat kontratuei buruz edo negozioei buruz, bale? Bueno, orduan, aplikazioa genuen hori, esan dizu den bezala deialdi horri kentzeko, eta nola funtzionatzen den aplikazioa? Ba, lehenik eta behin egin behar da deialdi bat, eta bueno, deialdi bat egiteko pues, erabakitzen da, zein izango da parte hartzeko epea, eta zeintzuk izango dira izan gaiak, eta zein eskaintzak agertuko dira deialdi horretan. Hori behin egina, ja, orduan publikatuko egingo da deialdia, eta zuek ikusiko duzue deialdia parte hartzeko, eta gero ezabatuko da, eta dira. Aplikazioa iristeko jotzen bagara departamentuko webgunera, hemen behan duzue nabarmentzeko gaietan azkenea lanpostu esleipen telematikoa. Hau da sartzeko modua.
Hala ere, navarra.es webunetik ere, esteka bat dago ona etortzeko, eta gero, horretaz aparte oso erraza da idazteko, ikusten baduzu esteka, https://apps-educacion.navarra.es/atp. Horrela sartuko zara webgunera. Behin sartuta, hemen agertuko zaizue oharrak, gero azalduko dizuet hemen dagoen bat, eta bi erlaitzetan abiatuak diren deialdiak eta ebatziak direnak. Orduan hemen deialdia publikatzen denean hemen agertuko da. Orduan, zer ikusiko dugu deialdiaren datu eguruz. Lehenengoa zenbakia, hau da korrelatiboa generatzen da, eta urtea. Gero, deialdiaren estatua, deskribapena eta epeak. Hau da, egiazko deialdi bat orain martxan dagoena. Orain gaude produkzioan eta deialdi hau pues orain partaidetza irekia dauka deialdi honek eta gero azalduko dizuet, baina hemen ikusi dezakezue zeintzuk izango dira izan gaiak eta zeintzuk dira eskaintzak. Baina hemen hasieran baduzue oharrak. Aplikazioei buruz dauden oharrak. Orduan, hemen ja gaurtik izango duzue ohar bat parte hartzeko beharrezkoa den kredentzialetoko bat prest daukasun nahi baduzu hemen sakatu egiaztatzeko. Orduan, jaago naiz honetara barkatu. Vale. Orduan, zer behar dut deialdi batean parte hartzeko? Pues, lehenik eta behin, izan behar dut kredentzial bat identifikatzeko aplikazioan. Orduan, zer kredentzial motak onartzen du aplikazio honek? Hemen, ona sartzen badut, hemen duzue, orain arte dauden kredentzialak sartzeko. Orduan, lehenengoa da ziurtagiri digitala. Edo nan elektronikoa baduzue, pues nan barruan dagoen ziurtagiri elektronikoa ere erabili dezakezue atal honetan. Gero badago aukera ere nan gehipin kredentziala erabiltzeko eta orain arte ez dago hau sartuta, baina asmoa da ekainaren hasieran kredentzial hau gehitzeko. Orain esango dizuet zer den. Bueno, nan gehipin kredentziala da pues Nafarroak hemen kotizatzen dugun guztiok dugun kredentziala. Eta erabiltzen da, ez bakarrik honetan, baizik eta edozein Nafarroko gobernuko tramitetan erabiltzen da. Baina, ekainan, jarriko dugu hau ere martxan, klabea, eta klabea da nan gehipin kredentzial bezalakoa, baina estatu mailan. Orduan, hemen daudenei, pues igual ez ari interesa, baina kanpokoei, pues igual nahiago dute kredentziala bateratzeko nan gehipin beharrean. Zeren hau ere erabili dezakete haien erkidegoan edo estatuko administrazioan beste tramite batzuk egiteko. Orduan, jakiteko nire kredentziala ongi baldin badabil, ja, gaurtik jarri dugu webgunean esteka hau hori egiaztatzeko. Orduan, sakatu badugu hemen,
Nik etzen badut. Denei, gaipina, hau ez urrezkoa da. Bada espada. Orduan, kredentziala ongi baldin badugu, agertuko zaigu gure izena hasieran, eta gero ikur hau, ikur berde hau, eta mezu bat esaten, ba, pues, kredentziala ongi dagoela. Hori egin dezakegu ja gaurtik. Ez dugu espero egin behar deialdia ekainaren amaieran, edo, bueno, gero izango, noiz izango da, baina ziurazki ekainaren amaieran izango da. Orduan, gaurtik ja proba dezakegu eta prez izan gaitezke gero parte hartzeko arazorik gabe. Hau, gomendatzen dugu gaurtik ja. Bale? Zer gehiago? Bueno, hemen ja probaketan badugu deialdi bat. Deialdi hau izango da ekitaldi masibo baten berdintxua. Ez da nahi dut. Pues, adibidez, hemen ikusten da partaidetza oraindik ez dela hasi. Deskribapenan agertzen dira zeintzuk dira kidegoak. Adibidez, ekainan egingo den deialdian, maisu maestruko kidegoa izango da. Eta hemen partaideko datak, hasierako eta amaierakoa, zenbat zerrenda daude eta zenbat eskaintza daude deialdi horretan. Dun, klikatzen badugu deialdian, hau ikusiko dugu publikatzen den momentuan. Oraindik ez da hasi, hemen jartzen den bezala, partaidetza ez da hasi, baina guk ja ikus dezakegu deialdia, nortzuk dira deituak eta zein eskaintzak dauden deialdiaren barruan, bale? Orduan, klikatzen badugu, hemen, lehenengoan erlaitzan agertzen da informazioa, lehen ikusi ditugun datuekin, baina hemen ere dugu izan gaiak eta eskaintzak. Bale, izan gaiak ikusteko, hemen izan gai guztiak agertu beharrean, deialdi hauek oso handiak izango direnez, pues aukeratu behar dugu filtro bat izan gaiak jakiteko. Vale? Orduan, filtratu dezakegu bai nahen gatik edo zerrenda gatik. Adibidez, ikusi nahi badugu, hemen agertzen dira kidego guztiak, pues, haure eskuntza euskeraz, adibidez. Agertuko da zerrenda. Bueno, zerrenda betetzen du, kidegoa, espezialitatea, eta hizkuntza, eta euskara edo ordea. Ba, hemen agertzen dira, zerrenda honetan, 83 eskaintza daude, eta 70 nahitaezko edo derrigorrezko izan gai daude. Zer da derrigorrezko izatea edo bolondresekoa izatea? Igual hori... Gero azalduko duzu eto beto, baina... Momentuz diferentzia da, derrigorrezkoa baldin bazara, derrigorrez hartu behar duzu eskaintza bat, bestela ondore izan daiteke ez libre egoerara pasatzea. Vale, gero profundetan barneratuko dugu, sartuko dugu gero barrurago, baina, bueno, momentu zorrela, vale? Gero, orduan horregatik hemen agertzen dira, pues, zerrenda honetan dauden izan gaiak, normalean lehenengoak, derrigorrezkoak, eta gero amaieran jarriko da, honetaz aparte, beren borondatez parte hartzen ahalko dute
zerrenda honetan dauden izangai guztiak. Hau da aldaketa handi bat aurreko ekitaldiekin konparaturik, gero ikusiko dugu. Zer gehiago, eskaintzak ere, ikus daitek hemen. Eta, claro, esan dugu lehen, mila eta laureun eskaintza daude, orduan, denak hemen ez botatzeko, ba, aukeratu behar dugu, pues, zerrenda, ikastetxea, edo, bueno, bilatu dezakegu, kanpo hobetatik, bale? Kasualitatez, amaiur mailan ez dago aur hezkuntza. Bueno, berdin jo. Orduan, hau da bakarri jakiteko kontzeptua. Zer da deialdi bat, zer da izan gaia, derrigorrezkoa edo borondatezkoa, eskaintza bat. Bueno, espera, bilatuko dut eskaintza bat. Vale, hemen agertzen dira eskaintza guztiak eta eskaintza bakoitzean hemen duzue identifikadore bat, zerrenda, herria, ikastetxea, eskaintza mota, utxik edo ordezkapena, behar dituen profilak, lanaldia, ibiltaria den edo ez, trebetasunaren bat behar du edo ez. Eta gero, batzuetan, ikuste baduzu hemen gorri lauki hau, horrek esan nahi du, hemen jartzen duen bezala, eskaintzak gehitutako oharrak dituela. Orduan, klikatzen badugu, datu hauek tasa parte, ikus dezakegu, hasierako data, amaiera data, eta oharrak zergatik duku. Ez dauka oharrak. Bueno, hemen akatz bat dago. Bueno, oharrak izango beharko lituzke, bale? Bale, orduan. Kontzeptu hauek ikusita, hemen hasieran baduzu ere aukera laguntza horrira joateko. Hau oso importantea konsideratzen dugu, lan asko egin dugu, hemen informazioa edo uste dugun importantea, garantziagoa den informazioa hemen sartzea zuen zalantzak kentzeko. Orduan, orrialde honetan hemen duzu dokumentazioa, erabiltzailearen gidaliburua, bai gaztelania, bai euskaraz. Laguntza bideoa, bideo honetan agertzen da nola egin behar den eskaera bat. Orduan ikus dezakezue etxean lasai-lasai, dena den ni ere hemen azalduko dizuet nola egin behar den, bale? Bueno, sustapen kanpaina egiten genuen oharrak, eta ohiko galdera hauek oso importanteak dira, ba, kontzeptu hauek barneratzeko eta argi izateko eskaera egin baino lehen. Hemenak klikatzen baduzue, pues, agertuko da bakoitzaren erantzuna. Adibidez, pues, zer behar dut parte hartzeko, pues, lehen esan dizuedan bezala, pues, hemen kontsultatuko dezakezu zure kredentziala, baina nan gehipin, edo erabiltzaile ziurtagiri bat, oraindik ez dago sartuta klabe, baina bueno. Nola jakin deitua izan nahi zen, pues, izan gaien erraitzan, erraitzean kontsulta dezakezu. Bueno, hau oso importantea dela uste dugu zuek irakurri parte hartu baino lehen. Eta gero hemen, lauki honetan, hemen baduzue informazioa gurekin harremanetan jartzeko. Zalantzaren bat baldin baduzue, edo arazoren bat baldin baduzue. Baduzue telefono bat, telefono zenbaki bat, eta e-maila. Eta hemen ordutegia. Vale, pues, hau da, lehenengo introduzioa txiki bat, LED aplikazioari buruz, bale? Orduan.
Barkatu. Orain azalduko dizuet, zein diferentzia daude jende aurreko ekitaldian eta telematiko ekitaldien bitartez, bitartean, bale? Orduan, lehenengoa da oso nabarmena, ona ez zarete etorri behar, eta importantena, ez? Edozein lekutik egin dezakezue, ordenagailu batekin edo mobil batekin. Kontua da, mugikorrarekin zailagoa da, plaza asko, eskaintza asko badituzue, pues, zailagoa izango da bilatzeko eta aukeratzeko. Baina ba, egin daiteke, tablet batekin ere baiz. Gero, bigarrena da, deitutakoen kopurua orain handiago izango da. Lehen, areto honen aforoa edo kopurua, markatu. Areto honen edukiera markatzen zuen zenbat ziren deitutakoak. Ez hori bakarrik, zen ona etortzen zirenak ziren deitutakoak eta derrigorrezkoak. Eta gainerakoek ezin zuten parte hartu. Orain, aplikazio honekin gauzak aldatzen dira. Zeren, parte hartu dezakete zerrendan dauden guztiek, eta lehenengoak izango dira derrigorrezkoak. Eskaintzen kopuruaren arabera. Vale. Eta hirugarren desberdintasuna izango litzateke, pues orain arte pues hemen erabaki behar zutela zuen lanpostua jendearekiko presioarekin denbora gutxi zenuten hori aukeratzeko eta aplikazioarekin izango dituzue orduak eta egunak zure eskaintzak eskaeran sartzeko eta ordenatzeko. Vale? Orduan, orain egingo dugu kronologikoki zer egin dezakegun prozesu honetan parte hartzeko hasieratik amaiera, vale? Orduan, lehenengoa, lehen esan dudanez, ja gaurtik egin dezakegu gure kredentziala egiaztatu. Hemen klikatzen, sartu gure zertifikado digitala edo gure nangeipin kredentziala, egiaztatzeko ongi doala. Horrela ez dugu arazorik izango, justu jaialdiaren hasieran sartzeko eta parte hartzeko. Bigarrena, hemen laguntza horrian, ohiko galdera hauek irakurri, bideoa irakurri, zen orain ezin duzue parte hartu, ezin duzue probatu nola doa aplikazioa, baina hemen bideo honetan ikus dezakegu nola egiten den eskaera bat. Hemen ere ikusiko duzue, bale? Bale, bi gauza horiek egin dezaketzue gaurtik. Gero, argitaratzen den deialdia argitaratzen den momentuan. Deialdia argitaratuko da eta hemen ikusiko duzu, abiatuak diren deialdiak. Deialdien erlaitzan. Orduan, holako deialdi bat ikusiko duzu eta oraindik ezin duzu parte hartu, baina ikus dezakezu informazioa, zein kidegoak dauden manian, deialdiaren zenbakia, noiz hasiko da, noiz bukatuko da, epea parte hartzeko. Vale? Horretaz aparte, ikus dezakegu, ea, deituta nago, eta zein eskaintzak daude
aukeratzeko. Vale, orduan. Hemen jartzen badut nan zenbakia. Hau adibidez. Aukeratuko du beste nan bat. Gauza gehiago erakusteko, bale? Vale, honetan. Vale. Hemen ikus dezakegu. Adibidez, pertsona hau hiru zerrendetan dago eta hemen agertzen dira hiru zerrenda horiek. Orduan, lehenengoan deituta dago borondatez. Orduan, horregatik ez da hemen bere izena bizena agertzen. Baina agertzen da zerrendan dauden guztiak deitutak daudela borondatezkoa. Bigarrenean, bai, ikus dezakegu hemen hemen ikusten den bezala zerrenda honetan 282 eskaintza daude eta 260 derrigorrezko izan gai daude. Eta gainera, bat elbarri bat dago zerrendan. Hori importantea da gero, esleitzeko momentuan jakiteko ordenak alda daiteke. Vale, orduan hemen, ni naiz Iker Olaizola Irujo, eta, bai, hau gezurrezkoa da. Bai. Osa, hemen agertuko dira, sartuko ditut datuak, gezurrezkoak dira, igual zerrendak, bai, igual agertzen lehen erakutsi ditudan zerrenda derrigorrezkoekin, hori publikoa da eta egiazkoa da, baina erabiliko ditut izenak gezurrezkoak dira. Bale, orduan ikus dezakegu, bai, hemen lehenengo hezkuntzan, gaztelaniaz, nahitaezkoa, naizela nire posizioagatik. 288an nago eta 82 derrigorrezkoak dira. Bale? Eta hemen, pedagogia terapeutika gaztelaniaz, pues deituta nago, baina borondatezkoa. Bale? Hau ikus dezaket, partaidetza hasi baino lehen. Eta gero hemen, eskaintzetan ikus dezaket, ai, jaina, eskaina, galdu dut. Zein eskaintzak daude deialdian? Orduan, importantea da, pues, nireak bilatzea, haber zeintzen dira nik ardezaketena. Orduan, esartzen badut nanbera. Pues hauek dira, arditzaket eskaintza guztiak, 212 kasu honetan. Claro, hiru zerrendetan nago eta eskaintza asko daude. Orduan, hemen lehen esan dudan bezala, ikus dezakegu eskaintzaren datuak, eskaintzen datuak, eta gero ere aukera daukat eskaintza hauek Excel batera edo hoja de kalkulo batera pasatzera lasai-lasai aplikazioatik kanpo begiratzeko, ordenatzeko eta lasai-lasai pentsatzeko zein izango da nire ordena eskaeran. Vale? Oraindik partaidetza ez da hasi, baina nik eskaintza baditut eta ordena dezaket. Orduan,
Orain ez batera bidali ditut, denak. Eta, pues hemen Excelean, pues adibidez jartzen badut filtroak. Pues hemen ere baditut aukera, ba, ikastetxetik ikusteko zeintzuk dira ditudan eskaintzak. Edo adibidez, hau da gomendio bat, ez da derrigorrezkoa, baina hemen egin dezakegu koluna bat nire ordenarekin, eta adibidez, pues esaten badut, pues nik nahiago dut, mutiloakoa, mutiloa behitikoak, mutiloa bizi naiz, eta nahiago dut, abe lehenengoak, pues jartzen baitut, bueno, dira, denak dira lanaldi osoa, ez dago desberdintasunik, denak dira San Pedroan, bueno, pues jar dezaket hemen. Bat, hiru, lau, bost, sei, eta zazpi. Gero... barkatu. Gero hemen, Pamplona... Esta, Iruña, esango da. Iruña, baina ermita gainan, zen gurasoak ermita gainan bizi dira eta hori dira nirengo bigarrenak. Pues haien artean ere ez dago diferentziarik, ez dago harrak, igual oharrak, trebetasunak edo biltaria den edo ez, kontuan hartu behar dugu. Kasu honetan ez, lanzatu la, bost, zei, zazpi, sortzi, bederatzi eta mar. Eta horrela, jarraituko ginatezke, eskaintza guztiekin, ezta? Eta gero, ja, filtroak kendu. Eta ordenagatik. Hau da aukera bat. Gero, aplikazioan ere hau egin dezakegu, baina hau egin dezakegu partaidetza hartu baino lehen, bale? Igual, orain arte egiten dituzuena etxean ona etorri baino lehen, pues Excel batean ordenatzen eta etortzen zineten pues listadoekin bat bidu, pues hori egin daiteke hemen Excel batean edo inprimatu eta horri aldetan markatu zein da gure kriterioa eskaintzak ordenatzeko, bale? Bale, hori egin daiteke partaidetza hartu baino lehen. Demagun ja, hemen ikusten da, partaidatzaren hasiko eguna da gaur, zazpietan. Bueno, pues orain egingo dugu trikimailu bat, orain justu orentxe, partaidatza hasteko, bale? Lakideak egingo du. Orduan, partaidatza hasten denean, partaidatzeko epea, hasten denean, pues hemen egoera ja aldatzen da, deialdiaren egoera aldatzen da. Orain ja partaidetza irekia dago. Hemen ez dugu desberdintasuna handirik ikusten. Izan gaiak ere ikusteko aukera dugu, eskaintzak ere bai, eta informazioa bera da. Baina hemen agertzen da botoi bat, parte hartzeko. Orduan, klikatzen badugu botoi honi. Bale, hau da, pues, que... Bale. Orduan, lehenengoa, kredentziala sartu behar dut. Lehen, egiaztatu dudanez, pues, puntu honetan ez dut arazorik izan. Sartuko dut nan hori.
Vale. Orduan sartzen gara aplikazioan lehenengo orrialdera. Eta bueno, beti hemen hasieran izango dugu laguntza jakiteko zer egin behar dugun pantalla honetan, ¿vale? Orduan hemen esaten digu, bueno, barkatu, egiten ari naiz erderaz konturatu gabe. Opa. Vale, orduan hemen esaten dit. Sakatu eskaera berria, eskaera berri bat egiteko eta gehienez 10 eskaera aurkeztu ditzakezu. Hau da, pues milaka eskaera ez izateko, pues okertzen bazara baduzu aukera eskaera gehiago aurkezteko, baina limitea da 10. Vale? Eskaera bat baldin badugu eta aurkezten badugu beste eskaera bat, pues aurrekoa baliogabea geratuko da eta bigarrena pues izango da kontuan hartuko dena, ¿vale? ¿Vale? Orduan, oraindik ez ditut eskaerak, eskaera berria botoiari ematen diot eta hemen orrialde honetan egingo dugu dena. Eskaintzak sartu eta ordenatu, ¿vale? Orduan azalduko dizuet zein atal daude orrialde honetan argi jakiteko. Bueno, lehen esan dudan bezala, hemen laguntza agertzen da. Gero, hemen agertzen dira nire datuak. Izen deiturak, ditudan profilak eta helbide elektronikoa eta sakelako telefonoa. Datu hauek alda daitezke, horiz daudenak, eta oso importantea dira, ziren, helbide honetara eta telefono honetara bidaliko dira mezuak jakiteko eskaintza bat esleitu dela zuri edo eslibregoera pasatu bazara eta gero kontratu hartzen baduzu pues hemen ere SMS jasoko duzu informazioarekin kontratua sinatzeko eta helbide honetan jasoko duzu kontratuko kopia bat ona sinatu baino lehen, pues etxean lasa irakurtzeko. Vale, orduan importantea da hemen helbide elektronikoa erabiltzen dituzuen helbide elektroniko bat jarri eta telefonoa ere bai. Abisu hauek bakarri dira informatzeko, zen lekua ofiziala informazioa jakiteko da webgune hau. Esan nahi dut, ez bazaizu iristen SMS-a, baina hemen agertzen zara esleitu da, pues, hau da baliatzen duena, bale? SMS-ak eta korreoak dira bakarrik informazio moduan, bale? Gero, hemen, bigarren atal honetan agertzen dira zuen zerrendan, deitutako zauden zerrendak. Eta bakutzean partaidetze mota. Lehen ikusi dugun bezala, pues derrigorrezkoan nengoen lehen hezkuntza gaztelaniaz zerrendan. Eta beste bietan borondatezkoa. Vale? Eta azken atal honetan gehituko ditugu eskaintzak eta ordenatuko ditugu. Eta botoi hauekin ordena dezakegu gora bera posizio konkretu batera gero egingo dugu, eskaintza bat ezaba dezakegu eta CSV-era edo Excelera esportatu dezakegu gure eskaera guztia. Eta bukatzeko pantaila honetan
badugu aukera zirriborroa gorde edo eskaera aurkezteko. Zirriborroa zergatik? Partaidetzeko epea hasten denean, lehenik eta behin aurkezteko ordena ez da importantea, osea, berdin dio lehenengo egunean aurkeztea edo hirugarren egunean. Osea, ez dugu lehenengo egunean denak batera izan behar gure eskaerak egiten, bale? Orduan, badu aukera eskaera prestatzeko, gordetzeko, ziriborro bezala, bazkaltzera joan, hau utzi, gero itxulik, prudentziala berriz hartu eta gure ziriborroa hori izango da, jarraituko dugu gure eskaerarekin, eta ja, ongi dagoela uste dugunean, pues aurkez dezakegu. Eta oraindik epea ez badabukatu, badugu aukera ere, beste eskaera bat aurkezteko, lehen esan dudan bezala, aurrekoan ezabatuz, edo baliogabetuz. Bale? Orduan, beste gomendio bat. Claro, hemen hautatu eskaintzak botoiarekin agertuko dira aukeratu ditzakegun eskaintza guztiak. 92 kasu honetan. Orduan, gure posizioaren arabera zerrenda bakoitzean, pues ez dugu denak hartu behar. Baina jarriko dizuet adibide simple bat, igual. Pues entzumena eta hizkuntza gaztelaniazko zerrenda lehenengoa baldin banago, pues esan dezaket, pues aiorena, nire gustokoa da hartuko dut hau eta egina. Pues hori gomendatzen dugu ez egitea, zergatik. Ba, igual egoera bereziren bat gerta daiteke eta plazarik gabe geratuko ginateke. Adibidez, pues igual ez gara konturatu, baina elbarriren bat baldin badago zerrendan, hemen agertuko da ikur bat, baina ez gara konturatu. Orduan, ordena aldatuko da eta bera aukeratuko du lehenengoak eta gu geratuko gara plazarik gabe. Orduan, gomendazioa da, batez ere, nahitezkoak baldin bagara deitutak, pues plaza gehiago aukeratzea. Pues igual, 7. posizioan baldin banago, pues 15 edo 20 hartu badazpada, ¿vale? Doainik da, o sea que ez da zer gertatzen. Bueno. Orduan, nola gehitzen ditut eskaintzak eskaerara? Horretarako lehenik eta behin bilatu behar ditugu eskaintzak eskaerara gehitzeko, bale? Orduan bilatzeko, pues hemen agertzen zaizkigu guztiak eta botoi honi ematen badiot dena gehituko ditut. Eta gero, ordenatu beharko nintzateke nituzke denak beste orrialdean. Baina, bueno, hori aukerare badago. Normalena da zer da? Pues, lehen, egin badugu lana pues, ordenatzeko edo pentsatzeko zeintzuk hartuko ditu lehenengoak eta zeintzu bigarrenak eta hirugarrenak, pues, lehen Excelean egin dudan bezala, pues, jarriko ditut mutiloakoak lehenengoak, bilatu ere dezaket zerrendagatik, ikastetxatik, eskaintza mota, utzik edo ordezkapenak, kasu honetan ez dago ordezkapenik, baina bueno, bariteke,
Barkatu. Eta lanaldiagatik eta identifikadoreagatik. Bale, orduan. Bilatzen ditut mutiloakoak eta pues hartuko ditut lehenengoak lanaldi osokoak eta gora eta lanaldi erdikoa edo 13 ordukoa gutxiko ditut amaierako. Orduan bueno, pues hemen nahiko berdinak dira, baina sartzen baditut botoi hauekin sartzen ari naiz eskaerara, bale? Ordena horretan. Klikatzen duan ordenean, hemen agertuko dira nire eskaeran. Gero hemen ere badut aukera, mugitzeko, ezabatzeko, edo nahi dudanako, nahi dudana egiteko. Adibidez hau aukeratzen badut, pues, ikusten duzue, bueno, eske hauek oso berdinak dira eta ez da ikusten. Sartuko ditu gehiago, zuek ikusteko, bale? Bale, eskaintza gehiago, bueno, badazpada, ziriborroa gordoku dut. Egin dudana ez galtzeko. Lehen esan dudan bezala, ziriborra gordetzen badut, gero hau itzali egin dezaket eta geroago jarraitu. Itzultzen banaiz, hemen ja nire eskaeretan agertzen da ziriborroa. Klikatzen badut hemen edo ziriborro aldatu botoian, iritsiko naiz nire eskaera berriz. Bale? Eta orduan hautatuko ditut, pues lehen esan dudan bezala, edo lehen egin dudan bezala, Iruña eta Ermitagaina. Ermitagaina. Ez Ermitagaina zen. Vale? Orduan sartuko ditut aurretik hauek, bi hauek, lanaldi osokoak. Eta gero beste biak. Eta hemen baditut 11 eskaintza nire eskaeran. Hemen agertuko dira 10 ordenaturik. Bale? Orduan adibidez, hau azkena dut eta mugituko dut gora nahi dudan poziziora. Honekin jatxiko dut eta adibidez hau San Pedrokoa, pues 11 ditut, mugituko dut 11 poziziora, amaiera. Pues bidaliko du hau amaiera eta gainerakoak ordenatuko dira. Vale? Bueno, pues eskaintzak aukeratzeko momentuan egin dezakegu. Hemen taldeak bilatu eta adibidez, beste talde bat sartuko dut, Iturramakoak. Kasu honetan bakarrik bi daude. Baina hemen asko baldin ba eskaintza asko baldin badaude, pues igual nahiago dut denak gehitu eta gero eskaeran mugitu gora eta bera, edo nahi dudan bezala. Bale? Denak gehituko ditut eta ja eskaeran daude. Hemen gertaliteke gauza bat, adibidez, ez dakit zer profila dauka, bale. Nik orain daukat profila hauek. Eta logopedia. Orduan, bueno, ziriborroa gordeko dut. Abarkatu ez dut esan, baina aplikazioan ez baduzu ezer egiten. Ezer, ez da botoi bati eman.
hogeita mar minutuz, pues arriskoa duzue sesioa galtzeko, vale? Horregatik, pues egiten duzuan gauzak egiten duzuen bitartean, ba zirriborroa gorde, gomendagarria da. Vale, baliteke, ez dakite, garbituko dut, eta ageragertzen dira profila dagoen duen eskaintza bat. Ez daude. Bueno, gerta liteke hemen eskaintza profila bat izatea, eta nik ez badaukat profila hori, pues eskaintza ez da eskaerara joan, eta agertuko zaitement mezu bat esanez, pues ezin dudala eskaintza hori aukeratu profila ez dudalako. Vale? Gero, beste modu bat gehitzeko, adibidez, egin badut Excelean lan hau, pues hemen baditut ordenatuak. Bueno. Aurkeztuko dut eskaera hau, zuek ikusteko nola geratzen den. Bueno, orain ja eskaera dago ni nahi dudan bezala. Hemen ere badut aukera Excelera pasatzeko eta lasai-lasai ikusteko nire eskaera ongi dagoela, aurkeztu baino lehen edo aurkeztu ondoren. Vale, pues aurkeztuko dut eskaera eta agertuko zaite mezu hau nire datuekin eta zenbat eskaintzak sartu ditudan zenbakiarekin. Aurkeztu eskaera eta agertuko da mezu hau. Eskabidea ongi erregistratu egin da. Vale, momentu honetan aurkeztu dut instantzia bat erregistroan eta gero izango dugu aukera instantzia hori ikusteko. Joaten banaiz nire eskaerak, hemen ikusten dugu, hau ja aurkeztuta dagoela, orain ja aurkeztu dut eskaera eta kontuan hartuko du esleipean, bale? Hau da erregistroko zenbakia, eta hemen ikus dezakegu ziurtagiria edo justifikantea bere erregistro zenbakiarekin, data eta aukeratu ditudan eskaintzak ordenaturik. Vale. Agertzen dira horrela, zeren hemen eskaintza asko daude eta datu guztia jarriko bagenituzke, pues folioak eta folioak agertuko direla. Baina honetan ongi identifikatuta dago gure eskaera aplikazioaren aurrean. Vale? Orduan, nila eskaera aurkeztu dut, baina konturatu naiz zeozer gaizki zegoela. Bueno, pues beste eskaera bat egin dezaket. Eta hau baliogabetua geratuko da. Eskaera berrira ematen badiot, hemen ja esaten digu badudala eskaera bat aurkeztua eta beste bat aurkezten badut, aurrekoa baliogabetua geratuko dela eta hau izango da kontuan hartu. Vale, pues orain erakutsiko dizuet beste modua. Helen, Excela erabili badut eta hemen baditut eskaintzak ordenaturik, pues bila dezaket banan-banan eta sartuko ditut denak banan-banan aplikazioan. Duan, hau badalenengoa, pues hemen bilatzen dut. Barkatu. Bilatzen dut eta argitzen dut banan-banan. Bigarrena,
amarrena, eta hola. Hau adibidez, eskaintzak oso desberdintxuak baldin badira, pues erabili dezaket modu hau, baina argi badaukat lehenengoak mutiloakoak de izan behar direla, gero ermitagainakoak eta gero pues hobe da taldeka sartzea eta ordenatu eskaeran, ¿vale? Vale, pues orain aurkeztuko dut eskaera hau. Eta nire eskaeratan ikusiko duzue lehenengoa baliogabetua geratu dela, ja ezin dut ziurtagiria ikusi, eta hemen ikus dezaket aurkeztu dudana, bale? Kontuan hartuko dena. Hau ere egin ikus daiteke Nafarroko Registro Elektroniko Orokorrean, telematikoa, eta nola da, karpeta ciudadanan. Baina hemen aplikazioan ere baduzu aukera ikusteko. Vale, orduan, demagun ja aurkeztu dudalaren ere eskaera, eta bukatzen da epea. Ikuste dut. Vale. Pantai hartzeko epea bukatu egin da eta departamentuan pues algoritmoa botako dugu eta algoritmoak erabakiko du zuen ordenaren, osea kontuan hartuko da sartu dituzuen eskaintzak ordena eta zein ordenean eta zuen posizioak zerrendetan. Orduan emango dizue zuen markatutako ordenean ahal dituzuen eskatu ahal dituzuen eskaintzak. Esan nahi dut hartu badut eskaintza bat eta eskaintza hori ere eskatu badu beste pertsona batek eta zerrendan ni baino lehenago badago, pues berari emango dio. Orduan kontuan hartuko da nire bigarren opzioa. Horrela amaierako. Vale? Orduan nola ikus dezaket ebazpena. Kasu honetan, beti gertatu behar da akats bat, bestela demoak ez dira balia. Vale, markatu. Dena. Vale, barkatu. Entorno hau probetakoa da eta pues akats bat gertatu da. Vale, bueno, joanko naiz. Vale, deialdia ebazten denean, bueno, lehenik eta behin, hemen partaidetzea irekia izan beharrean,
pues jarriko da partaidetza bukatuko da dagoela eta en resolución edo ez dakit nola jartzen zen euskaraz egoera pasa dela, vale? Orduan ebasten denean, deialdia ebasten denean, deialdia hemen agertu beharrean agertuko da hemen. Deialdi ebaitzak. Eta izanen ditugu, behin-behineko ebazpena eta behin betikoa. Orduan, lehenengoa agertuko da, lehenik agertuko da horrela, ebaitza behin-behinekoa. Eta hemen, ona klikatzen badugu, ikus dezakegu esleipenak nortzuk pasatu dira ez libre egoerara eta esleitu gabe geratu diren eskaintzak. Vale. Claro, ekitaldi masibo hauetan, pues adibidez, pues hemen 1200 eskaintza esleitu egin dira. Orduan, bilatzeko hemen sar dezakegu gure nan eta horrela ikusiko dugu bai eskaintza bat esleitu zaigu edo ez libre egoera pasatu baldin bagara. Vale. Sartuko ditut nan bat, ez kontratatu da antes. Que las pasaba antes a Luis. Bueno, deialdi hau ez da lehen erabildu dana eta egin dugu horrela ezabatzeko ordenagailuak behar du denbora eta orduan pues hemen zer gabe ez izateko pues erakutsiko dizuet behin-behineko ebazpen bat eta behin-betiko ebazpen bat zuek ikusteko, baina desberdina da, bale? Horregatik erabiliko ditut nan desberdinak. Vale, pues kasu honetan izan gai honi esleitu zaio Alfonso X el Sabioko eskaintza hau. Vale? Eta ez da ez libre egoera pasatu. Normala denez. Claro, hemen behin-behineko ebazpena da, orduan hemen akatsaren bat edo zuk estu baduzue esleitu zaizuela dagokizuen eskaintza bat, eskatu baduzue bat eta argi duzue gaizki joan dela, pues, departamentura deitu dezakezue eta kontuan hartuko da ebaitza, behin betiko ebaitzan arrazoia baldin baduzue, bale? Orduan, dena ongi baldin badabil, deialdirik ez badago, telefono deialdirik ez badago, pues, orduan, markatu, hemen, pues, pasatuko da deialdia egoera honetara, ebaitza. Ebatzia baldin jartzen bada, ja, da, behin betikoa dela. Vale? Eta kasu honetan, egin dezakeguna da gauza bera. Nanagatik bilatu edo adibidez hemen baduzu aukera ere estelera bidaltzeko esleipen guztiak. Adibidez hau igual sindikatuei interesatzeko litzaieke pues esleipen guztiak izateko modu digital batean, vale? Zer gehiago? Vale, orduan, lehen esan dudan bezala, esleitu bazait eskaintza bat,
iritsiko zait SMS bat eta korreo bat, esanez eslaitu dudala eta informazioarekin kontratua sinatzeko. Hori da informatiko moduan, baina hau da leku ofiziala ikusteko nola joan den ebazpena, bale? Eta... Bale, eta orain itxengo dizuet, dakizuen bezala, lehen, ekitaldia baino lehen egiten zen, betetzeko zailak diren lanpostuak esleitzeko ekitalde berezi bat, jende gutxiagorekin eta egoera desberdinekin. Orduan, aurten ere, haiek izango dituzte, zuek, kasu hauetzen sartuta baldin bazarete, izango dituz aukera ere telematikoki egiteko. Orduan, egingo dena da, aurretik, ekitaldia, olako deialdi bat egitea, zaila diren lanpostutako deialdi bat, eta hori bukatu ondoren, publikatuko da, deialdi orokorra. Bale? Orduan, kasu honetan, aplikazioa berdin-berdin ibiliko da, baina badago eszeptio bat edo. Zure beharra mantentzen bada, orduan aplikazioak egingo du ziriborro bat, eskaera bat, eskaintza horrekin. Orduan, kaso horretan baldin bazaude, demagun garraldan zarela, hori, difícil provisión hartuta. Orduan, sartzerakoan, agertuko zaizu da ziriborro bat zure eskaintzarekin, eta bakarrik esango duzu aukera, edo aurkezteko, edo ezer ez egiteko. Baliabideka izango litzateke, lehen ona etortzen zirenetenean, pues, bai edo ez, esateko. Pues, ahora, bai, orain bai edo ez esateko, pues, instantzia eskaera aurkeztu edo ez aurkeztu. Vale, hori da, beharra mantentzen bada. Beharra ez bada mantentzen, agertuko zaizkizue, pues, zure zerrendako plaza guztiak aukeratzeko orain ikusi ditugun bezala. Vale? Orduan, ekitaldi hori edo deialdi hori ezabatuko da, esleituko da, eta gero izango da orokorra. Eta nik uste dut horrekin ja bukatu dudala. Orduan, galderak egin nahi badituzue, barkatu. Bai, galderak egin baino lehen ez da gauzatxo bat bakarrik, sindikatutik liberat egin behar dire, bai, klaro, iaz bezala etortzen zineten ona, aukeratzen zenuten plaza bat, eta momentuan gero esaten zenuten. Nik sindikatutik liberatu egiten da, bai, eta... Entzuten da, bai. Eta momentu horretan, zuek aukeratutako plaza berriz libre delitu egiten zen beste bat aukeratzeko, bueno, aukeratzeko edo aukeratu ahal izateko, bai? Baina, klaro, atetekin ezin daude, orduan, nola egin behar duzuen. Aukeratuko duzuen plaza bat, guztio bezala, bai? Eta plaza hartuta gero, bueno, ez hartu, barkatu, Esleipena egin ondoren. Esleipena, onda. Egin ondoren. Eta gero, zuek gizabaria bidetan egin behar duzue liberazioarako eskaintza, bai? Eskaera. Eskaera. Orduan, liberazioa emanen dizuete, eta gero, zuek utzitako plaza, bai, aterako da urrego atende. Bai? Horrengo deialdian. Bai, deialdian bakatu bat. Letzeko edo bat. Bai.
ez dira gertuko. Ez, deialdi horretan ez. Urrengoan, ja, irailan, lehenengo... Bai, bai, alteratu behar dut, da, iaz bezala, baina, klaro, iaz, hemen egiten zen, eta momentu horretan esaten zen duten. Bai, sindikatutik liberatu egiten nahi, orduan, momentu horretan, plaza libre egiten egiten zen, beste bat, hau, parte batek aurreratzeko. Bai, bai, barkatu baina ez dut ulertu. Osea, be sindikatuko da. Hori da. Hori da kontu. Edo eta zongi gai. Barkatu. Barkatu baina oso gaizken zuten da. Bai. Bai, bai. Lehen ezkuntzakoak, primpoz, ekainena. Ba, orain dikitata ez dago zehazturik. Ba, izanen da, segurazki, segurazki, eh? Ekaineko azken aztea, azken aztea, bakatzen. Eta aurten oposaketak daudenez, ba, bigarren ezkuntzakoak eta lanbide ezkuntzakoak guztia abuztuan. Baina da beti bezala zu demau ezakin, sortzi, bueno, sortzi, bai, bost, bai, sortzi zerren bertan, baldin bat zaude, eta hartzen baldin baduzu plaza bat lehenengo zerrendatik, edo bigarren zerrendatik, ja, plaza hartu duzu. Ez duzu aukerari zeigarren zerrendatik beste plaza bat hartzea eta gero... Ba, baina hori lehen ere gauza... Baina ia zarte gauza beraz, zen. Uko egin gaitioke plazari, nien esuntatuko bat duetan, eta esuntan aukera bat duetan. Behin hartuta. Baina alabeti bezala. Baina alabeti bezala. Hora zinek zuen behen, mahalta somatzen, nolabait, aplikazioa kezera, eta mahalta somatzen ere, mahalez, gizala behar eta da bila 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 bai. Esan digutena, ez dakitala den, baina ikusi dut bai ez. Osa, konkursio osoa bai den ezkuntan eta bigarren ezkuntan dutak parte, osa, nik uste dut... Ah, hori bai, Raúl, baina beste baina beste bandera da, Ez izkoin dugu, baina ikon hauten, hori bai. Hori da. Egin gatu zena da, bigarren ezkuntan, ez ziotasuna bai da, izan duzula aukera, hartzeko, itxaron, hori da, problema nintzateke da, eskuntza ez duzula hartu, eta gero bigarren eskuntza da, aukera egite zuzua. Hori da. Hortan bari, problema izan ez dira, ziurtasuna bat duan, bigarren eskuntza. Atzeko aukera izan duzula, eskuntza. Baina hori, esan dezak, barkatu.
Esan duguna da, hori ez dela aldatu aplikazioarekin. Osea, lehen ere, bazuen aukera konkursioan ekainan etortzeko eta abuztuan eratzeko. Orduan, ekainan, zuk hori ikusi behar duzu zuren posizioaren arabera. Eta non duzu aukera gehiago, gustoko duzun plaza bat hartzeko. Orduan, pues demagun bigarren hezkuntzan posizio on batean zaudela, eta orduan, baduzu aukera maizuen deialdia ez hartzeko parte, eta gero abuztuan, pues bigarrenean hartu. Osa, zen, azken finean, izango lezateke, deialdi bakarra izango balitz bezala. Ez libre egoetara pasatzeko momentuan izan nahi dut. Ez. Ekainan egingo da maizuen gorputza eta gainerakoak abuztuan. Gorputza guztiak. Eta bi zerrenetan baldin bazara, edo hiru, zuk aukera dezakezu zerrenda horietan dauden eskaintzak eta ordenatu nahi dituzuen bezala. Edo zen hizkuntzetan, bai. Bueno, azken finean zerrendak markatzen du hori hizkuntza. Ez dut dutu. Programaren? Programa seiatuko da betetzen zerrenda, lehen egiten ziren moduan, ez? Ez. Dena batera. Dena batera. Kontuan hartuko den ordena izango da zuen zuk markatutako ordena zure eskaeran. Ez dago programak ez du egingo lehenengoa hemen jendaurreko ekitaldien bezala. Lehenengoa zerrenda hau, gero zerrenda hau, ez programak egingo du bueltak eta bueltak eta erabakiko du, osea emango dizu zuk eskatu duzuen artean eta zu markatutako preferentzian hobekien eman dizuena. Ez dago orden bat zerrendak eslitzeko. Asmoa eta egiten da, osea, dena den, hau martxan dago eta egiten da astean irutan. Osea, hau egiten da orain eta horrela egiten da. Bai. Adibidez, bali maitugu 82 eskaintza, eta 60 maitazkoak direna, 60 garrena badago behartuta 83 eskaintza horiek hautatzea. Bai, ez libre egoera pasatu ez nahi badu, ez badu nahi, barkatu. Eta adibidez, bali maitugu 80 garrena, eta hautatzen maitugu bakarrik 83 horietatik, bai. Eta ez badu zure, ez bada zure zemakida, ez da bakik izan, irailerako zerrenetan ez mantentzen zara. Hori da. Eta adibidez, iritsi bat imada eta gero ez dut zuai hautatu nahi. Zer esan egizu, irailan, ja. Bai, bai. Osa, ez raitzen bazaizu, ja, claro, gero kontratu ez baduzu hartzen, orduan aterako zaizu zerrenda guztietatik, uste dut. Ez ez atera, ez. Eta borondatezkoa baldin bada... No, si koge kontratu y luego no... Eta borondatezkoa baldin bada parte hartzen, ez baduzu parte hartzen. Ez da, desbertatzen. Ez da, desbertatzen. Hori da. Bai. Eta gero, beste bat eskaera aktibatzen bai. Ezabatzen zaizu zure zerrenda, zure ziriborro guztia, ez kezten ziriborroa. Orduan, ziriborroak bai mantentzen dira, baina behin aurkeztuta
ja ez duzu zirreborik, orduan berriz hasieratik egin behar duzu. Horregatik, ez aurkeztu, gutxi gora bera ziur, zaudeten ordenarekin. Gero baduz aukera, akats bat bat digado, pues egingo dut berriz, baina ez dago aukera, hori da. Hasieratik berriz egin behar duzu, bai. Zuen sindikatu liberatuen kontrolekin eta hori proposamen bat ezakit egitoki posibil izango den, baina hori ikusita horrek eragozkaren batera egin aldiola norbaiti eta horrein arte hori etzera gertatzen, ezakit posibil izango ditzateken programa honek aurre ikustea edo aukera ematea pertsona batek jadani ipaldi badaki liberatu gisa arituko dela, bai. Ari hasiak izatea programan. Hori, barritu. Hori bai, pentsatu genuen, baina kontua da sindikalistak erabakitzen du liberazutuko den edo ez justu hartzeko momentuan. Osea, aurretik jakingo bagenu haiek liberatuko direla, orduan hori egin lirateke. Baina ez da bakarrik, ja, aukeratzen duen plazaren arabera, gero nik uste dut, ez nahi oso jarrita, baina nik uste dut gero ez dakit zenbat liberazioak izan kopuru bat, eta orduan bakoitzari tokatu zaien arabera, pues erabakiko dut, ni liberazioatuko naiz edo ni edo dit. Orduan, guk aurretik ezin dugu jakin zeintzuk dira liberazioatukoak. Jakingo bagenu, pues egin egin zenak ere, zenak ere. Bai, hori ez da gure kontu. Osa, esan dizudan bezala, jakingo bagenu, teknikoki ez legoke arazorik. Baina horretarako jakin behar dugu. Baina hori da, baina hau hori gertatzen zen, baina uste dut duela bi urte edo bi urte. Horain ez, horain delitu egiten zarete no disponible bezala. Eta, barkatu? Ez, eta ikasturtean zehar baduzue aukera bakarra, bai, guri eskatzeko. Eta guri eskatzeko disponible libre egoerera. Bai, disponiblera pasatzea. Eta hori egin behar da, instantzia orokor baten bitartez. Eta eurreko ikasturterako guntien, zerrenan dute leku erdina. Bai. Baina hori egiten da urtero, baina gauza horiek normatibak agintzen ditu, hori egiten da automatikoki ekainean, konfizioa izan aurretik, guztioi, disponible bezala, bai, jartzen, zai. Ez duzu eskatu behar. A ver, bigarrena ze, eske miren duten zu. Maisua bai eta gero? Procesos sanitarios.
Ah, zantza, bai, bai. Baina ez du zer ikusirik, ez? Ez, ez, ez du zer ikusirik zaintzailea da, zaintzailea ez da irakaslea da, dago normatiba bat, bai. Ah, ah, ui, bai, baina. Ez, ni ekainean, zikuntzako web horri aldean, bai, azalduko da nola gilea den. Eta EPEA, data, bai. Esan, iazatzenakoan. Baina, telematikoki ez izanen da, imaginatzen dut nik, bueno, presentziala bai, iaz bezala, hori bai. Baina, noiz, egunak, ez dakit. Bai. Normativa na gertu egiten da, bai. Bai. Nola barkatu? Aldatu zoa edo... ba, ez dakit. Momentu ez dakit. Katu? Eta bigarren galdera. Badago zerrendak kudeatzeko irizpide argi bat, zeren arabera, zer notaren arabera emango da jendea gora edo bera, preferenteak egingo diren, ez diren, zerren arabera. Ah, baina hori, baina hau bakatu. Ez dakigu, osea, hau lotuta dago oposaketarekin. Eta nik ez dakit, nik kontratazioa. Ni sortratua egiten ditu. Preferenteak edo, preferenteak. Bai, bai, zerrenda preferente ez, hortaz, baletzen ditu. Ba, ez dakit, hori imaginatzen dut, oposaketen deialdia azaldu dute, ez dakit? Agindua aldatuko dela edo ez esan nahi dugu. Ah, agindua aldatuko, ez dakit. Bai, agintzear dago. Aldatzear dago, baina ez dakigu nora. Ba, agindua bai, aldatzear dago, baina ez dakit non zaterako den. Ez ez dakit. Aldatuko dela bai. Baina... Bai. Eta, ahi aztana, zoi aztana. Zio zaude gian izkuntza osoa izango dela augustuan. Zene izan ziren zure... Eremuan, bada ateratzen, esegitaten, bada ateratzen oposak eta horretan, orduan ez dain egin zelan dozera. Zure, ekidegoa. Bigarren eskuntza, konservatorio, bai, konservatorioko plaza, eta lanbide ziketako guztiak abuztuan izan dira. Baina, adibidez, marrasita, ez ateratzen oposak eta horretan. Bai, bai, igual du. Ekidegoa da. Igual du, Osa... Da, abuztuan. Bai, bai, seguro. Hori, seguro. Igual esan zizuten, oposaketak agertuko diren espezializateen kidegoak. Hor dago koska. Ez dira espezializatekoak, baizik eta kidegoak. Orduan, oposaketan agertzen bada espezializate bat, kidego hori osoa egingo da abuztuan. Hori igual horregatik eta liteke... Figoarekin. Erkidego, País Vasco, erkidegoarekin. Ah. Hori ya. Ba, ez dakigu, claro, hau egin baino lehen, oposaketa bukatu nintzen. Eta ez dakigu noiz bukatuko diren, orduan ez dakigu.
ez dakit hori, bai? Bai.